Kaixo guztioi, eta ongi etorri bizi irauten saiora, hemen Donostako Bukoskin. Elkarrizketa zikloaren laugarren atalera iritsi gara, sormen prozesuaren inguruan hitz egin eta baita ikasteko ere. Bagerak eta Irutxuloko hitzak elkarlanean sorturiko egitasmo honekin sormena dugu hizpide, eta horretarako gure gonbidatuen inspirazio iturriak ezagutuko ditugu. Bidean topatzen dituzten erronka, oztopo eta bestelakoekin. Beraz, eroso jarri, eta ongi etorriak zarete etxetik ere ikusten ari zaretenak, eta baita hemen Bukoskin elkartu zaretenak. Gaurkoan, arte plastikoaz ariko gara. Urbanoaz, garaikideaz, izango dugu zer hitz egin hori buruz. Ikusgarritasun gehiago emango diogu gai horri gure gaurko bi gonbidatuekin. Hementxe nire alboan ditudanak. Bestetik Ainara Alkorta, kaixo? Kaixo, eskerrik asko. Eta bestetik Nestor Daño. Etxaldeon, hanpoi. Bueno, bikote, hasteko. Bakoitzaren artegintzari erreparatuko diogu. Kokatuko gara ere, bakoitza zertan dabilen, biak oso gazteak zarete, nola hasi zareten, batez ere artegintzan. Eta Ainara, zurekin abiatuko dut, marrazlea, ilustratzailea, pintorea, zer zara? Galdera ona da. Momentu honetan pintorea esango nuke, zerbait esatekotan hori guztitik. Bai. Esango nuke nire lana hortik hasten dela. Gero igual bukatzen du ilustrazio bat izaten, edo bukatzen du beste motzako zerbait izaten, baina oinarria pintura da. Askotan ez da erresa izaten ez? Bakoitza bere burua katalogatzea zer den, Ez. zuk argi duzu. Ez. Ez duzu. Bueno, vale. Ez, baina Pintorea duzu momentu honetan. momentu honetan Pintorea da. nire lana pintura oinarritzen dela esan nongo nuke, bai. Hain justu hori galdu honetan ez? Artea, pinturan oinarritzen duzula eta hori duzula zure abia puntu. Eta zu, Nestor, galdera bera, baina beste galdetuko dizut. Marrazlea, ilustratzailea, pintorea, ala grafitilaria. Ni esango nuke pintorea eta grafitilaria baino muralgilea. Grafitia niretzako dira gehiago letrak eta vandalismoa eta hortik dijoan. Eta uste nagoela beste interes batzuk ditut. Eta uste duzu nahastu egiten direla kontzeptuak? Nahastu egiten dira, bai. Baina nahastu egiten dira ez jakintasunagatik. Ez jakintasunaren gatik, bai. Niretzako grafitia zure firma toki askotan jartzea, geroztan dio hobeto, gerozta estilo behagoan hobeto. Eta eta murala gehiago dituzte gehiago interes artistikoagoak, beste interes batzuk. Justu muralak edo horma irudiak dituzu zuk leku edo bentsat horietan paratzen duzu zure artea eta gurean gehiago edo barneratu edo normalizatu den zerbait da horma irudiena, alegia hortik ere galdera egin nahi nizuke ez? Batetik argitu dugu kontzeptua eta bestetik hori ez, horma irudiena orain gutxi arte irudi bat kalean ezabatzeko arrisku horrekin beti ibiliko da, baina orain askoz ere barneratuago, normalizatu dago, horma irudiak egitea, Europa mailan, baita Donostian ere. Zer iritzi duzu horren inguruan? Azken finean hori uste dela pixka modan dagoen zerbait, eta hori jendea kontzientzia hartu du muralekin. Adibidez hasieran eduki genitula arazo gehiago, igual pintatzen ginenean poliziakin, bizilagunekin, mehatxu batzuk eduki izan ditugu. Baina, orain hori azkenean esan dezuna. Jendea kontzientzia hartu du eta ondo ikusia dago. Jendea batzuk nahi dute mural bat bere etxean, udaletxeak. Eta oro errespetatzen da gehiago. Eta errespetatzen da, bai. Aipatut biak oso gazteak zaretela, noiz, nerozuz bai. Nire adinetik jota, netzago gazteak zarete. Noiz hasi zineten sortzen? Nolako izan zuen hastapena? Gogoan duzue? Ni oso txikitatik. Nire aitona tailista zen, eta tailer txiki bat zekan etxean atikoan edo. Eta egunero juten nintzen amonan etxea bazkaita, orduan aurretik beti juten nintzen aitona ikaseitea. Eta erakusten zian maitena izan hori, ez dakiz zer. Eta askotan margotze genuen elkarrekin, edo ni oso izan naiz ume hori mailan da ona denak bazkaltzen dian bitartian margotzen. Lasai jarreta izkina baten. Orduan nik betidanik eukidet hori etxean eta gero ja bai,
institutuai begira, eta hor beti aukeratu izan dut artistikotik jutia, gero arte derrak egitea, eta horrela gaur egunera arte. Beti, nire biztan beti presente egon zerbait izan da. Zure kasuan ez da, noiztik gane? Bastante antzekoa, tío. Uste, ia pintore, artista gehienak ukidegula trajektoria antzekoa. Ze ni bai txikitan, bai nintzen ume hori beti maila pintatzen egona, o ez nuna atenditzen. Ordu, txikitatik, eta bai familian aitake bai pintatzen du, horatzet osaba bai diseinu grafikoan egiten zala, amone bai pintatzen zuen. Orduan hasi nintzen, hori txikitatik, eta 12-13 urtekin grafitiakin, eta hortik aurrea gehiago sartu nintzen retratuak egiten, eta hori batxiller artistikoa, eta orain arte derrak ikasten nabil. Epatu zu ez, txikitatik margotzen, jolastu beharrean margotzen, askotan ere bai, eta ikasgelan ere margotzen zenuten eta irakaslearen atentzioa ere deitzen zenuten? Bai, zerbait egin behar zanean eskolan, ekitaldi bereziren bat zeholako edo dena delakoa nintzen egiten zuna. Marrazki aldetik egin. Eta agian hasiera baten esan dizun, eginkasunerita egon margotzen, eta gero eskatu dizkizu margoak egiteko. Bai, eginkasunerita ez egon margotzen, ni hainbeste nahiz izan hori igual, ez? Biak iten dituen modu ezberdin eta ez dakit. Oso ume txintxoa izan ez, gero ja, baina umetan bai. Orduan, bai esango nuke hor. Aitortu didatela, ez? Zuk hau ondo egiten dezu, orduan jarraitu hori egiten, eta egin hau, denontzat, pixkat hori. Ni pixka biak, bai izan ditut irakasle, eta gaina asko eskertzen ditut irakasle hori, izan ditut babesa eman diatenak, eta beste batzuk esan diatenak, bronka bota diatenak, o gurasokin bilera, ez du horrezakitze asignaturan ez du baten ditzen, dago beti pintatzen, baina bai, eukinuen irakasle bat, eukitut bi hola nahiko babesa eman diatenak, Aritzka Zabal eman ziala liburu bat, grafitina, eta esaten ziren, espai hau erosi, marka hau erosi, horretu eta lur, hasi nahiz gogoratzen hori, eta kriston babesa eman diate, baina bai. Esperientzia honak eta horrek ere erraztu duzuen bidea, nola bait. Zuek biak, uste dut, konpartitzen duzuela, artegintzari dagokionez, gauza bitxi bat, biek sortze prozesu horretan argazkiak dituzue presente, baina modu desberdin batean. Zu gainera, argazki zaharrak izan dituzu oinarri, zure lan askotan, eta pixka nundi datorkizu joera hori edo? Argazki zaharrena izan zen bide bat berriro pintatzen hasteko. Nik arte gradua amaitu nunean eukin nuen ezakitzen krisi bat, edo zengoet nire bizitzakin bolbara luze bat. Eta bastante aldendu nintzen pinturatik, artetik orokorrian ematezian ziurgabetasunagatik, edo ez nekilako pixkat nundik hasi, ez nekan ere ez bide bat hain zuzena edo hain markatua, ez? Eta beste gauza batzuk etorri zian tarteko, eta egon nintzen urte batzuk ezer margotu gabe. Gero eukin un aukera, juteko Arabako herri txiki batea bizitzea lagun batzukin, eta hor bai, ez dakit izan zen momentuagatik, egoeragatik, edo gauza asko juntatu zian, suposatet, eta hor ja bai hasi nintzala, berriro desira hori sentitzen pintatu nahi, zerbait nahi detin honekin, ez? Eta mudantzak eta gauza hauek diala topatu nituen, karrera garaitik horretan azkan argazki zar batzuk, bere garaian ariketa bat iteko ustez eskatu nizkionak ize bai, eta eman zizkin eta zen horietan bila, eta topatu nun bat zela nire aitona, hiltzala duela pare bat urte orduan izango zian, lehenoko etxeko sukaldian, justo kamara beira eta iruditu zaiten enfoke interesgarria eta polita zekala, horren esan duen, hau hartu eta pintatu ingoet. Eta amona oparituko jot, ez? Orduan, pixkat, opari hortatik hasi nintzen pintatzen berriro, horiteko gogotik bezala. Eta inun eta ikusi nun, ez dakit zerbait, nik guztua gehatuko nintzen zerbaiteko gain nintzala, hainbeste denbora ezerrin gabe pasata geho, eta erabakin nun beste argazki bat hartzea, eta jarraitzia ze horrekin. Laniteko modu horrekin. Eta hortik
ja argazki zarrak, hor nazkanak pixka eta gortzen jundia, edo beste interes batzu sortu zaizkit, ez? Ez bakarrik hor da ona representatzeri, baizik eta nire egunerokotasuneko bizitzan eragina daken, zuzenean eragiten dien gauzak bai errepresentatzeko gogotik, edo behintzat hor artean sartzeko. Orduan, noa argazkiak iten, zerbait gustatzen epun argazkia, eta zerbait margotzen hasi berdeten bakoitzean, jotzen dut argazkitara. Izan zarrak, izan berriak, izan beste maiten ikuseten, peli baten fotograma bat berrentzait. Eta orduan bai dela, nire abia puntua. Naiz eta gero aldatu, tuneatu, nahaztu argazkiak, baina bai. Gero argazkia bera dela oinarri orain. Bai. Izan zar, izan berri. Bai, modu honetan bai. Momentu honetan bai. Argazkia ere bada zuen lehen gaietako bat, horma irudiak egiterako orduan, Nikola gogoan duana Juan-Mari Irigoyenena adibidez, oso esanguratsua, baina beste asko ere bai. Nolakoa da zure prozesu hori argazkia horma irudi bihurtzeko? Bai, normalean, hogein nago pixka argazkikin eta kolaxakin. Pixka bilatzet kolaxaren hori, ez mosketa, zuzena, geometrikoak, baina ebai iten ditut marrazkiak eta saiatzen naiz nahazten nire marrazkiekin. Baina bai gehienak dian marrazkiak. Orduan normalean iten ditu diseinu digitalak, iPadean o Photoshopen eta halaxe argazkien azkenean da, azkenean ni beti hasieratik hasi nintzen bai erretratu egiten argazkietatik. Eta hasieran igual hasi nintzen gehiago teknikoki nola hobetzen, saiatzen hobetzen, ez mezu bat bidaltzeko, baizik eta gehiago teknikoki hobetzeko. Eta gutxinaka bai saiatzen naiz pixkat mezu bat bidaltzen, eta mezua baino nago gehiago igual pintura lenguaiakin. Bai testura desberdinak, orbanak bai figuratiboa abstraktakin pixkan nazten, igual ja ez retratua baizik eta fondoa pixka gehiago lantzen, kontestua. Baina bai, ez dakit argazkiena bai referentengatik, referente gehienak, nire referente gehienak figuratiboak dira eta argazkietan oinarritzen dira. Orduan horregatik pixka. Kontatu duzue pixka bat zuen bidea artegintzan, orain arte behintzat. Topatu duzue dagoeneko jorratu nahi duzuen arte hori, oraindikan bilaketa horretan zabiltzate, oso ondo azaldu duzue bakoitzak, momentutan zaudete, baina zakidez, askotan bilatzen du artistak bide hori, heldutasun puntu hori, nola zaudete? Nik uste hori dela zerbait inoiz ez da nabukatzen, ez? Ni momentu honetan guztuan nago eta eroso, ez dakit, eroso inoiz ez, baina guztuan nago iten nahi naizen honekin, baina ez dut inoiz modu berdinean lan iten. Kuadro bakoitzan nahiz eta abiapuntu bat izan eta abiapuntu hori antzekoa izan, gero prozesua ezberdina da. Orduan, prozesu ezberdin horrek emateizu hurrengo kuadroa aztezun momentuan ja beste nun baiten txodetza de behasierako puntu berdinean. Orduan beti da ezberdina, ez da beti zoaz gauza berriak bilatzen bide hortan, gustatzen zaizkizunak eta zaizkizunak erabakitzen zer nahi dezun zerrez, ez? Eta gauza berriak etortzen zaizkizun hortan, zoaz ere probatzen, eta nik uste hori etengabea dela, ez dela inoiz bukatzen. Ez dela aspertu itezea. Ni behintzat aspertu gonitzen beti berdina modu berdinean iten. Fiskat azaldu duzu, zen zure puntu momentu honetan, baina prozesua. Niretzako uste dut indikan bide luzea dakatela pintura figuratiboan. Hau estilo horretan, ezakit nola esan, baina bai hori beak esan duena azkenean, ni bere iztu garrez, gehienak pintatzen duten muralak hau pinturak, gehienak dian karguak, eta bai egite ditu nire pintura pertsonalak, orduan hor prozesu desberdina daude. Igual, enkarguetan bai egiten dutela diseinu prebio bat, eta prozesu berdina erabiltzen dut beti, eta igual pertsonaletan gehiago da, igual hasten nahi zirbide batetik edo ez, eta forma, testura desberdinak bilatzen, eta pixka gehiago, ez dakit, como al azar, ez dakit, bai, gixen.
Zaki zintzen galdera. Junin zait. Aipatu duzu oso ondo. Bai aurreko erantzunen eta bai honetan. Ze puntutan zauden, ze bilatzen duzun eta nora zoazen beraz. Nahiko argi geratu da. Ba, ez hori, ba, igual, azkenean, adibidez, unibertsitatean beti saiatzen dira, nirekin saiatzen dira pixkat nire bidetik ez, nire bidetik ateatzen. Zu desbideratzen. Desbideratzen hori da. Eta hori, esan duna leheno, ze beti eroso baldin bazaude, orduan, iritsiko zean momentu batera aspertuko zela, orduan, ona da frustrazioa momentu horietan. Nola aurrera egiten duzun frustrazio horrekin, pasa daitezke gauza ezberdinak momentu horietan. Gauza berriak atera, o ez, ezakit, hori da, justo. Aipatzeko da ere, sormena eta lanbidea eta sormena, alegia sormenak bizitzeko ematen duen, ez duen ematen, horri buruz ere galdu nahi nizuek ez, zeren pintore izatetik, une honetan, bizizarete? Ez. Ni gurasoekin bizi naiz, baina bai, muralekin bai. Bizibidearen zati bat bada, zure bai, hori bide bada, bai. Nire zati bate bai, baina orok osoa ez. Azken finean ez muralak bakarrik dibertsifikatu behar duzu, pentsatu behar duzu gehiago presa bezala, sare sozialak, muralak, kamisetak, kuadroak, baina bai. Eta bai, Aldare nik uste bakarrik oso zaila dela. Nik momentu honetan asko eskertzen dut nire naizta ez izan arte egiten duen jendea edo. Nire inguruak garrantzia handia daka. Ze horrek emate dizkit bai baliabide batzuk, bai baliabideak izan ekonomikoak, izan sozialak, izan... Bizibideak. Bai, hontan jarduteko. Niretzako oso zaila da bakarrik, ni bakarrik ingo eta denbora guztian zuzen, argi eukitzea zein dan zure bide hori. Oso erresa da hortik erortzia, oso zain zertun handia denbora guztian, ez da bate orekatua, euki behar dituzu hor, behintzat lurra eukutzen laguntzei zuten pertsona batzuk inguruan. Nire ustez hori garrantzitsua da. Bestalde zu gainera, izango zu beste lan osagarri bat, ez? Hori da. Osagarri bat izango da kaso pintura baino. Bai, bat, edo momentu batzutan bi, edo momentu batzutan aldianak, ere. Gero horrek albidetuko dialako, pintura bakarrik iten denbora gehiagoan, edo auskalo. Orduan momentukoa, pixkat, bai. Noski, galetu behar izudana da ere, egunen batean, ez orain, bezik eta egunen batean, ametsa den, erreidade bihurtaidekin ametsa den, sormena izatea bizibidea. Artista izatea. Eta horri esker bizitzea. Ondo ongo litzake, baina aldi berean horrek nahi behintzat jartze dizkit espektatiba, derrigortasun batzuk, presio handi bat, bai. Nire kabu sortzen duten hori eta lasai sortzen duten hori iteko zailtasun gehiokiko nituzkenak. Orduan ez dakit zein da oreka hor, ez da topatu, momentuz. Hori bilatzen da. Bai, denbora guztien. Ni niregatik bai eta hortan gaude, baina bai azkenean pentsatu behar duzu lan bat bezala, orduan bereizi behar duzu, ze barituzu gauza bai pixka komertziala, jende hori gustatzeko, igual bain nago gauza ilunekin, o nire referenteak dira pintura ilunak, eta adibidez muraletan ezin duzu gauza, bai, baina ja puntu batean, azten baldin bazaude, o lo que sea, ezin duzu, egin barituzu gauzak, pixkat family friendly, o olakoak koloretsuak, jendeai gustatzea, ez dakit. Baina bai, nire ideia hori da. Muraletaz eta pinturaz bizitzea. Eta bai esan duna bakarrik ez zoazen. Nire ustez bakarrik ez zoazela inora. Eta gero nire referentek ikusita muraletan ibiltzen dianak eta gehienak atzean pila bat jende dakate lan iten. Badakizu, nola beharko luken, aurrera begira. Hor lotuta noski, lanean bazaude, edo lanean bat baduzu, ikasketak egiten ari baldin bazara,
Noski, gero sortzaileak bere momentua ere bilatu behar du, ez? Sortu nahi duen hori irudikatzeko, pentsatzeko, buruan ideia bat egin dezake, baina gero jarri arte, ez dakit denbora noiz izango duen. Zuek, noiz topatzen duzuen momentu hori? Zein da zuen momentua batzuek gauez irudikatzen dute edo marrazten dute, beste batzuek alduzenean? Ni egia esan, berez nahiago dut, ez dakit, momentu lasai batean nagonean, o ez dakit. Baina, berez nahiago dut, baina badakit hobeto lan egiten dutela presioarekin. Igual proiektu bat aurrera atera barrezunean, o bezperan hasi zenean, horra azten naiz, o ez dakit. Horra azten naiz benetan lan egiten. Ez dakit zergatik, baina... Eta funtzionatzen du? Funtzionatzen dit, bai. Ez beti, baina gehienetan nola egiten du lan presioekin, eta... Ez dakit, nola xe, bai. Zure kasuan? Pixkat aldanean. Eta aldan horren barruan, alik eta denbora gehien izatea aldan hori, hor barruan eukitzeko, krisi momentuak, momentu honak, denak dialako beharrezkoak ez, prozesu baten nire ustez, bai. Orduan, denbora eukitzea danak eukitzeko, momentu guzti horiek bizitzeko, orduan izango alako lan hori txukunagoa, nik uste. Baina presiopean lan egiteak nire funtzionatzen dit. Ez dakidan funtzionatu edo ez dako lago esterik eta egin behar da eta listo. Ez zuen kasuan artea eta presioa batera garria dira, momentuz behintzat. Momentuz behintzat. Batzutan beste batzutan baino gehiago, bai. Egia da, pinturan azalerazi behar dezula, o adirazi behar dezula zure bizipenak o zure gogoetak, eta horretarako eduki behar da denbora, pentsatzeko, eta azkenean niretzako pintatzea da rapa egiten duten musikoen bezala kontatzen dutela bereien bizipenak, bereien gogoetak, niretzako pixka da hori da, zure fidela izatea, eta honesta izatea zuregan. Nahiko urbanoa, kasunetan. Nahiko urbanoa, bai. Muy hip-hop, ez? Claro, aipatu duzue, sortzeko une horiek, aldenean, presiopean, noski pentsatzen edo hausnartzen ari zaretenean zer sortu, nola sortu, noski, baduzue nolabait motxila bat, baituzue referenteak, denbora ere hartu beharko da referente horiei kasu egiteko, berriak ezagutzeko, eta horren inguruan ere galetu nahi nizueke, gainera gaurkoan argitalpen batzuk ekarri dituzue, hainera liburu bat ekarri duzu, Nestorek 3, baina bai pixkat orokortasunetik galetuta, galetuko entzut zeintzu diren referenteak, eta gerora nahi baduzu liburua hautatu hau, zergatik hautatu duzun ere azalduko dugu. Bale. Ni izenekin oso txarra naiz, Azteko, esan behar dut. Azken aldian, azken urte txontan, David Hocknickin nabil bueltaka asko. Batez ere kolorean erabilera eta freskotasun horregatik. Eta gero baita ere ekarri detena Celia Pol asko gustatzen zait intimismo eta... Bai. Piskat hau da liburu bat beak idatzitakoa, hitz egiten duna alde batetik pintatzea zer pintorea da bea, eta zer dan pintatzea beretzako, eta ze aukerak eta behar izan dituen bizitzan, eta zer utzi behar izan duen pintore izateko, baita ere. Eta hau izan da bikote Lucian Freud, ez dakit nola esaten da oso ondo, izeneko artista nahiko famatu batena, eta beretzako modelo lanak izan ditu, bere ikasle zan, pixkat gero maitale izan zian, seme bat eukizuten, pixkat historio artista bohemio, gizonaren bikoteetako bat zan, beha bakarri bizi izan gizonaren bikote izateko, baina pintatu nahi zuen, ordan, nola priorizatu duen ere bere bizitza pintura egiteko, ez? Eta gero ere kontatzen du nola beak modeloak egiten du lan zuzenean. Orduan, normalian dira bere familiko ama eta aizpak erretratatzen ditunak. Eta gero bere autorretratuak egiten ditu asko ere. Nola da, harreman hori, zu erretratatzen nahi zean pertsona horren eta zure arteko hori pintatzen nahi zen momentu hortan.
Orduan, hortaz hitz egiten dut, eta zentu hortan oso interesgarri iruditzen, pixkat intimismo hori azaltzen dulako nahiko modu interesgarrian nire ustez. Bueno, erretatuak egiten hasi zinen, hemen baduzu liburu bat ere. Bai, egon naiz ikusten leheno eta interesantea. Azken batean ekarpena bat abesterentzako ere izan daiteke. Zure galdera bera ere, erreferenteak ola pixet orokortasunetik, muralgintzan, akaso? Bai, eta pinturan, gehien. Bai, muralgintzan eta gehien bat pinturan, egia esan. Baindak atara zoaz, mobiak eta Instagramak egin ditut, sako erreferente, pero pilo bat. Ikuste bat, ikuste berri bat, nola denbora guztia. Baina gehien bat, eta badia ekarri dituten liburuak, egon naiz Polonian Erasmusiten, eta horietako arrazi bat zen pintore hauengatik, bat Sainer deitzen da. Egia esan hain ez nago Sainerrekin nola bastante, baina Sainer pintore polako bat, Benczinski, Tomasz Benczinski, beste pintore polako bat, eta ekarri eta Aritze, bai. Eta, bai, eske pio, ditu Sebas Velasco, Victor Safokin, ezakit, hola, bai, eta ezakit hauek dira. Bai, ekarri duzunetikan, aipatzen ezake arrazoia ere. Bai, pixka, hau egia da, Sainer badatorrela pixka ilustraziotik eta komikitik. Asko gustatzen zait nola egiten dituen, fondo minimalistak bihurtzen ditu gehiago formetan eta koloretan, eta kolore balantza eta erabiltzen dituen argiak eta interesanteak iruditzen zaizkit. Eta Benczinski asko gustatzen zaiz, hau gehiago dira pintura bastante ilunak, ze Benczinski izan da Bigarren Mundu Gerra pasaduen pintore bat, polakoa, eta pixka bizitza dramatiko bat izan du, eta gehienak dira metx gaiztoak, bastante ilunak, surrealistak bezala. Pintura iluna, bai. Makur xamarrak. Bai, eta zage asko gustatzen zait. Bai, Vicenta Amestoi, asko gustatzen zait, euskalduna. Erreferente hona da. Azken bat ere baduzu hor, bestia Ariz. izutsuena, akaso? Bai, pixkat ilustraziotik dator, baina hemen liburu honetan, deitzen dela Outdoors, dia muralak eta ikusten da bere trajektoria guztia. Non hasten da bai diola pixkat, ez dakit, pintura bastante ilustratiboa eta gero ja eramaten du beste movida batera. Denetarik, ez? Bai, denetarik. Eta bai, asko gustatzen zait honena da egiten dituen mozketa eta sekuentzia eta gehien bat kolore balantza, egia esan. Erabiltzen ditu kolore desaturatuak. Ez zaio gustatzen atentzioa deitzea. Orduan beti dira kolorete roso bezalako koloreak eta bastante interesantea iruditzen zait. Egunen batean halako liburu bat ere egingo duzu zuek zuen lanekin? Oi, ojalá. Orain erakutsi duzuna bereziki, dagoeneko egin dituzun horma irudiekin, agian kabitzen zaizkizu liburu horretan. Bai, ideia badakagu, ideia liburu bat egitea bai, egia esan. Zukere? Zekitolako, baina. Libururen bat etorkizunean, Euskalo? Etorkizunean. Bai, azken batean ere bada zuen legatua jasotzeko beste modu bat. Eta erakusteko ere bai liburuan. Bai. Bilduma moduan. Imaginatuz gero, izango zuela bakoitzak zuen adierazpidea eta beste formula batzuk. Galdetu nahi dizut ere bai, artista zareten aldetikan, artea begiratzerako orduan, duzuen begirada ere, diseinu hori erreparatzerako orduan, liburuen azalak edo eta barne ibiltzen duzen ilustrazio marrazki, pinturak, diskoenak ere bai, afixa, kartelak, asko fijatzen zarete, asko erreparatzen diozue horri? Nik uste bolara dauzkatela. Batzutan baina oso rezeptiba eta bai behar dut ikusi, deskurritu gauza berriak, bai goze horrekin bezala, eta beste batzutan ez. Nik uste dela ere bai nire eragin iten dielako, gustatzen zaitelako, ez? Asko gustatzen zaite. Baina nola asko eragiten diten, depende zen momentutan batzutan ez dut nahi gehiago.
bai musika bezala ez. Batzutan nahi dut denbora guztian musika entzutenean, eta beste batzutan nahiago dut isilik egon. Pixkat bi alde horiek. Ni asko fijatzen naiz egia esan. Bai, pinturarekin zer ikusia daukan, o diseinu, sormenarekin ikusia daukan guztiakin asko fijatzen naiz. Egia esan, ez dutela denbora luzean erreparatzen, pintura hori o diseinu hori, bai ikuste dut, eta adibidez museotan, igual ez nago arian, baina adibidez museotan, lehen egon dia hitz egiten, tipo bat egon dela 2 ordu en el Prado. Osea, Prado dela erraldoia, egon bertzea igual, ezakit 3-4 ordu. Adibidez ni hori ezin dut. Ezin nahi egon 2 ordu, ordu batekin ja nahiko, eta ezin dut gehiago, ja estimulazio gehiagi eta saturazio gehiagi. Baina bai, fijatzen naiz. Baina egia da orain musikarekin dena entzuten dutela mobilean, edo Spotify o piratak o YouTube, eta gutxi. Gehiago musika entzun da, fuera. Begirada azkarra duzu orduan, diseinuarekiko, ez? Nahiko azkarra. Eta zer bilatzen duzu diseinuetan erreparatzerakoan? Nik uste mundu guztia bezala lehenengo gauza dela begitatik sartu. Gustatzen zaizuna ez. Eta gero ja horren barruan hastezea beste gauza batzu bilatzen. Zergatik gustatzen zaizun, ez? Pixkat horrei erantzuten. Izan daitezkela arrazoiak milaka. Bakoitza bere filtroak izango ditu, ez? Bai. Bilaketa dira. Bai. Zeri buruz ari zea? Gehiago diseinu egiterakoan edo... Ez, diseinu bat ikusterakoan? Hori, begitik sartzea. Zer ikusten duzu, nola marraztu duen? Pixka gehiago, igual, komposizioa, analisi formala gehiago, hasiera batean. Komposizioa, forma, koloreak, eta gero ja, kontzeptua, testu ingurua, Eta zuen artearekin, akaso bai, hori zuek esango duzu, baina besteen artearekin zorrotzak zarete, diseinu horri erreparatzerakoan, simetriak, ekotzen ditugun egiturak, koloreak, horrekin ere, begirada zorrozten duzu batzuetan? Batzutan bai. Bai. Baina, ez dakit, deformación profesional, pixkat, ez? Osea, nik uste, edo esan detena, lehen kaletik noa eta zerbait guztia zait argazki bat, osea, adi egote hori ere bada, ez? Inguruan dakasun guztiakin. Daia zerbait ikusten dezunean, beste norbaiten filtrotik pasadana eta adierazi duna, baita ere. Bai, modu ezberdinetan, baita ere formalki edo ez dakit, bai. Begirada zorrot-zorretan ematen dizu denbora? Zateko, hau... Bai, ze gaina azken finean orain Instagramakin eta sare sozialekin nahitzea beti dena azkar pasatzen eta momentuan ja gelditzen naiz, interesantea den niretzako ez, fijatzen naiz, bai, ezagik. Eta zuen artearekiko zorrotzak zarete? Bai oso. Pasatzeraino? Batzutan bai. Bai. Bai, nik ez nun pintatu garai baten horregatik, adibidez. Bai. Uste dut autokritikoa izan berri ala, ez, pintore guztiak, eta jakin ze kritikekin gelditu eta zeinekin ez, baina bai. Niri kostatzen zaite, baina bai, autokritikoa naiz. Zaila da hori, igual batzutan neurtzea, ez? Zenbateño hartu kontuten eta zenbateño ez. Bai, igual orain arte erretan esan detena, leheno. Saiatzen dira pixka desbideratzen, nire frustrazioa bilatzen, ez dakit azkenean pixka amorra emate di, baina eske hola da. Bestela, ez dakit nola iritsiko nahi zen. Orduan, hori, kostatzen zai, baina kritikoa naiz. Dena ez da negatiboa, seguru nago ere kanpotik jasotzen duzen feedbacka ere askotan, zuen lanarekiko ona dela. Eta horri ere balio ematen diozuela, aski, polita delako. Bai. Eta jasotzen duzu ez, imaginatu ez. Bai. Gehiena iritzi honak dira, nire kasuan, osea, ona da. Horra beste gai bat, sorkuntzari begira, eta gaur egun ere, aipatu dugu leheno modan dauden gauzak, ez dauden gauzak, muragintza badago modan, ez? Eta baita ere arteri begira badago modan adimen artifizialaren erabilera. Eta hori ere, meloi handia da, ez?
Zeren hor, bi erz daude ez, batetik zer iruditzen zaizuen adimen artifizial hutsez sorturiko artea, eta bestetik, zer iruditzen zaizuen artea sortzeko tresna bezala erabiltzea. Bi gauza desberdin direlako. Beste osagai bat bezala, beste tresna bat bezala. Baina lehenik, arte artifizialari buruz zer iruditzen duzue? Egia esan berdin zait. Neri ez dit zer egiten, azkenean nire mobila egiten dut eta inteligentzia artifiziala behiratzea gehiago tresna bat bezala eta beti saiatzen geha hor egoten eta enteratzen aktualizazioak o gertatzen nahi dena buruz saiatzen geha aurrean egoten. Eta ez dakit, egia esan... Ez zaitu kezkatzen? Ez duk kezkatzen eta gai bastante sakona iruditzen zait niretzako. Geruza askoko gaia. Zure kasuan, pentsatu ezakit ondo edo gaizki iruditzen zaizun, arte bidezko arte artifizial horren sorrera. Ez dut uste ondo edo gaizki iruitze kontua danik, ja badago. Orduan, beste modu bat, ez dakit beste disiplina bat, ez dakit nola deitu. Baina, nahi ere momentu honetan ez ditera egiten, eta nahiz da hemendikan 20 urtera dena adimen artifizialan bidez nik margotzen jarraituko dut. Orduan, erabiliko duten, ez zingo duten horrekin, ez dakit. Nola eragingo duen, ez dakit. Nago oso oraindik hau egiten dut eta hemen nago eta listo. Eta, hori, etikoki, ez dakit, zergatik ez, no? Baina hori, baita ere lan tresna moduan gehiago azkenean norbait da alimentatzen ere adimen artifizial hori, ez? Ez da bea bakarrik sortzen, depende nola alimentatzen desu nengo du gauza bat edo beste. Bueno, hor da pixkat moldatu dezakeun esko sortu dezakeun hori, ez dakit ze puntutaino iritsiko, baina momentu honetan bintzatola da alimentatze prozesu bat, eta horren ondoriozkoa behak iten du beste zea bat. Egia da gehiago baloratzen dutela adimen artifiziala gabe egiten diren gauzak, o eskuz egiten diren gauzak. Hori galetu honi zuen. Balioa. Hori gehiago baloratzen dut, baina, bueno, saiatzen naiz ez eraginik ez sortzen ere pinturan. Azkenean, arazorik badezu adimen inteligentzia artifizialarekin, zure arazoa da, ez da, hori hor dago eta argazki gintza bezala. Hasieran kamara atera zenean, bakoitzak bideratu dure lana testunguru horretan, posiblezun eran. Bai argazkiak erabiltzen, ez. Teknologia beti egon da. Eta ordenagailuak eta ilustrazioa nahi bidez, iPad bat gabe gaur egun nork ilustratzen du. Ez dakit, bueno. Baina ez diozu balio bera ematen? Nik ez, ni oso analogikoa naiz, Sorturikoari artifizialaren aldean. Ez, baina, bueno. Baina euskalo. Ni batzutan erabiltzen dut, tresna bezala horregatik. Bai, hain justu horregatik, tresna ere bat da, lagungarri bat da, ez du zertan izan ez zuen emaitza guztiz eraldatuko duen tresna. Baina baliabide moduan, hori askotan artista askok ere hori bera defendatzen dutelako, ez. Tresna gisa erabili bai, dena sortzeko ez. Justo. Total, ni tresna bezala erabiltzen dut eta azkenean nire mobila ingo dut, ez hortik irudiak aterako eta direktamente pintatu. Eta zuen begiradarekin gai zarete bereizteko artifizialki sorturiko artea edo eskuz sorturikoa? Edo iritsi gara muga batera. Badaude parametro batzuk, eta batzutan nabaritzen dira, baina beti, kriston raia dago da, ze beti goten gabe iratzen igual, ezakize pintore. Eta beti esatu, hau inteligentziak nindu fijo, eta gero juten zera 2021 bat, hor zela más o menos atera zenean adimen artifiziala, eta kriston pintura potenteak egiten zituen, eta ez dakit, azkenean ez, beti esaten dugu hau daka, baina gero gozoa zatzea eta kriston movida super raro eta super honak egiten dituzte eta orduan ezakizu.
Nik ez da jolasten horta. Ez. Ez? Epatu duzu, erabat analogikoa zarela. Bai, oso, denakin. Nahiz eta joera izan, batzuk bai zarete analogiko zalea, beste batzuk. Bai. Ja, Oain bezalako nabil, nahi erabakitzen iPad bat erosi edo ez. Bozetuak iteko, imaginatu. Mugikorra baduzu, ez? Bai, Bueno. bai. Oain bada, jendea ez daukana, Horrendik. Nahiz eta gazte izan. Bukatza aldera azken txampan, batu dugu pixkat zuen sortze prozesua nolakoa den, orain ere katramilatu gara pixka bat adimen artifiziala, arte erreala, eta pixkat zuen orain arteko ibilbidea ikusita, Ainarazuk, une honetan, eskuartean baduzu argazki bat, kuadro bihurtu nahi duzuna? Asko, pila bat. Zerrenda luze bat. Bai, beti. Gero igual ez dut oitako ez da bat ingo, eta beste berri batekin hasiko naiz, baina bai, pila bat. Bai. Sortzen jarraitzen den pertsona zara argi dago. Bai, eta momentuetan ilusioakin eta gogo handiakin jarraitzeko. Bai. Ez una Nestor, bakazu begiz jota hormairu diren bat, edo hormaren bat? Bai. Bai, justo orain jarri naiz erronka bat bezala, hasi naiz pintatzen nire kuadernoko marrazki batetik, argazkirik gabe. Eta bai, aste santuan hasiko naiz mural batekin, eta justo mural horrekin erabiliko ditut argazki zarrak. Rollo retro efektu horrekin. Esan duzu argazkiek erabiltzen dituzula, egingo diogu tirritarrari homenaje bat. Tirritarra fanfarrea, bai. Justo fronteiatzean, 21 bider 7,5 metroko paleta bat. Txikia, bai. Bai, hori dakatu eskuartean. Bai, lehenua jungo gara naiz Burdeosera, taberna batean pintatzea, enkargu bat. Eta holaxe, eta gero unibertsitateko lanekin. Bai, motibatua egia zen. Gogoekin. Dena da galdetu dizut eta berriro galdetuko dizut. Ea badagoen hormaren bat, begiz jota duzuna, eta nahiko zenukena hor zorain margotu. Bai... Ez naiz asko fijatzen, baina bai beti pasatzen naiz zela hemendik, Leno pasagea. Badago hor, justo kaleuntako sarreran, epaitegi alboan badago kriston fatxada vertikal bat. Hortxe beti fijatzen nahi eta beti esatik dut egiterit. Hemen zerbait inbar dugu, proiekturien bat arkeztu behar dugu. Ez dakit irudikatzen duzu? Bai. Justo uste eskola alboan da. Hortikan, hor dago kriston fatxada bat. Ez duzuna buruan da zer jarriko zenuken hor? Ez. Ez hori zakit. Batzutan jolasten dut paretak non dagoen kokatuaren, testu inguruarekin, baina egia esan gutxitan. Beti joten naiz nire mobia egiten eta ez eta asko hortan erreparatzen. Baina bai, eixe. Baditu zorren proiektuak eskuartean eta ere garrantzitsua da. Sortzen jarraitu, hori da esan aldizu dara, mila esker gurekin hemen izateagatik, bizi irauten saio honetan, eta ondo segi. Eta zuei gorazi behar dizuegu, hau, bagera, Itxuloko hitza, eta Bukoski Tabernari esker bideratzen dugula, laugarren eta lau hontaz gozatuko duzue, eta sormenaz zerbait ikasi, asko zure. Horren arte.